Izapide elektronikoa hautatuz gero, nola bete behar da eskabidea? Lehenengo pausua, titularra identifikatzea izango da. Identifikazioa zuzenki bete ondoren, eskaera irekiko zaigu. Besterik adierazi ezean, aplikazioak identifikazioan erabilitako txartelean agertzen diren datuak erabiliko ditu. Ordezkari bat izanez gero, aukera honi dagokion hautaketa egin beharko dugu eta bertan eskatzen zaizkigun datu pertsonalak zuzenki bete. Jakinarazpena atalean, administrazioak bidaltzen dituen jakinarazpenak nola jaso nahi ditugun hautatuko dugu. Jakinarazpenak posta bidez jaso nahi baditugu, datu postalak bete beharko ditugu. Jakinarazpen elektronikoa hautatuz gero, oharren atalean, telefono zenbakiak zein helbide elektronikoak sartzeko aukera izango duzu. Horrela, administrazioak euskadi.neteko nire kudeaketak atalean jakinarazpen elektroniko bat daukazula jakinaraziko dizu. Halaber, administrazioaren oharrak eta jakinarazpenak zein hizkuntzatan jaso nahi ditugun aukeratu dezakegu. Deklarazioen atalean, laguntza jasotzeko beharrezkoak diren baldintzak betetzen ditugula aitortu behar dugu. Datuak baieztatu baino lehen, datuen babeserako legearen testua irakurri behar dugu. Eta ados bagaude, hurrengoa klikatu. Derrigorrezko daturen bat faltatzen bada edo daturen bat zuzen ez badago, akats mezu bat agertuko zaigu arazoa konpondu ahal izateko.